Bai, nik uste dute azken urteetan emakumezkoen futbolak aurrea pauso handia eman duela eta horri fruituak ateatzea oso ondo dagoela. Horietako bat zalantza gabe halako nazioarteko futbol ekitaldi baten bere tokia izatea arrakasta bada zalantza gabe. Aipatu ditugu Lopetegi, Aspair Katarreko Akademia, Brasilekin munduko txapelduna izandako entrenatzailea, Felipe Eskolari. Horiekin guztiekin tarte bat izatea emakumezkoen futbolak halako protagonistekin solasaldia izatea, zalantza gabe gaur eguneko egoeraren eta aurrera pausoaren argibidea ederra da. Emakumezkoen futbolak ere bere tartea izatea horrelako garrantzitsua den eventu batean eskertzekoa eta oso garrantzitsua. Gaur egun duela urte zain beste baino aukera gehiago daudela, neskak gero eta ilusio handiagoa dakate, afizio handiagoa dago, gero eta neska gehiago animatzen dira jokatzera eta horrek ere maila bat ematen du. Eta ni, hemen gure inguruko neska guztiei animatzen diet beraien ilusiero ametxegatik borrokatzeko eta benetan beraiek ikusteko gustoko duten kirolan ez bakarrik parte hartzea, baizik eta beraien ametxak egi bihurtzea posible dela. Eta nahiz eta asko borrokatu behar den, beti ikusten dela gu adibidez Eibarko taldean sekula ez genuen imaginatuko Ipuruan partidua jokatzeko aukera izatea. Eta gure amets hori egi bihurtu da eta egia da gaur egungo neskak Ibarren horrek influentzia handia izan duela eta gaur egungo neskak ere futbol eskolan plaza guztiak bete dira, gero eta neska gehiago daude jokatzen, orduan nik animatzen diet hemen inguruko neska guztiei beraien ilusioa baldin bada ametsak egi bihurtzen direla eta animatzeko. Emakumezkoen presentzia kirol kazetaritzan gero eta handiagoa da. Nik uste dute interes hau aspaldikoa dela, ez dela interes berri bat, baina egia da gaur egun aukera gehiago ematen zaiela emakumezkoei. Oso ondo dago eta zalantza gabe hori beharrezkoa zen. Futbola da kirol nagusia hemen Euskal Herrian eta Europako toki askotan. Futbola da lehen kirola eta nik uste dute gero eta emakume gehiago dagoela futbola jarraitzen, futbolaren inguruan albistak ematen, eta gainera gero eta handiagoa dela kazetari horien kalitatea.